Hogeta bederatzigarren jardunaldia bigarren B-mailako bigarren multzo honetan, une honetan bertan ari da zelairatzen Mejo Kodroren Sanse Eibar, eta Sanse izango ditugu aurrez aurre, esan bezala, hogeta bederatzigarren jardunaldia da, eta horrek esan nahi du, azken 10 partidatan sartu garela, beraz, demoraldiko unerik erabaki horrenean. Lider da Eibar, joan zen astean garaipena lortu zuen oraintxe zelairatzen ari den taldeak, eta Alabesek galdu egin zuenez berriz ere lehenengo postuan kokatu da Manis Mandiolaren taldea, 54 puntu ditu. Eibarrek 8. postuan da une honetan Sanse 44 punturekin, alare laugarrena oso gertu du, 47 puntu ditulako Real Unionek, beraz 3 puntuko aldea playoffeko postu eko. Hor, Asier Illarramendi ikusi dugu irudietan, Mutrikuarra azken aste hauetan, lehen taldearekin ibili da, Joan Bakarrik ez jokatu du, gaur berriz ere, bigarren taldearekin, Sanserekin, eta bestalde ikusi dugu, pankarta hori erakusten ari ziren Eskozia Labrabakoek, 10. urtea bete du Eskozia Labrabak, Eibarko jarraitzailerik sutsuenak dira, zalantzarik gabe. 11koak ere hementxe ditugu, Eibarri dagokionez Irureta, Xabir Irureta izango da tepean, atzealdean Raul Gainan, Espin, Balin eta Kijera, Albistegi eta Inigo Ros izango dira euskarriak, haun aurretik Lago Junior, Altuna, Lanzarote eta Otaegi Juan Dominguez, abizena, kamistako abizena aldatu duen jokalaria, ordezkoen aulkian Ibañez, Garro, Txikilonbraina, Kaskon eta Vincent. Sanseri dagokionez Mejo Kodrok Toño jarri du atepean, atzealdean Arkaitz, Gaztainaga, Inigo Martínez eta Morgado, Errasti izango da euskarria, Alain eskubialdetik, Kolinas ezkerraldetik, Illarramendi eta Javi Ros, erdia Jonathan puntan. Mandaluniz, Kastaineda, Beitia, Txomin eta Orbegozo geratu dira aurkian. Beraz, bianai, aurrez aurre elkarren kontra, Inigo Ros, Eibarren eta Javi Ros, biak naparrak. Sanseri dagokionez, Arratsaldeon Juan Larrañaga. Bai, Arratsaldeon. Bena, ze ikuskizun ikusten dugun, lehenengo itzulean ikusi genuen partida hau, Eibarrek orduan gaur ez dagoen Añibarroren golarekin eraman zuen garaipena. Bai, haben partidu hartan ikusi genuen, da esan genuen baita ere, partidua nola jonko zen, gutxi gora bera, ala atera zen. Batek joko epintzen zuen, bestek esperientzia, eta esperientzia nagusitu zen momentu harretan, gainera Altunaren gol batez, Añibarron gol batez bauli geldi batean, eta iruditzen zait Eibar hortara jontzala eta berak irabazi zuela. Antzeko partidu bat ikusiko dugu, espero ezagun Eibarrek aurreko partiduan ikusi genuen, Osasuna beren aurka ikusi genuen partidua eta ondo egontzen, baloia ondo jokatu zuen, beste tamaino askoz gehiago, eta espero gaur ere baloi gehiago ikutzea, baloi gehiago jokatzea eta partidun bat ikustea. Zer gertatzen den, Joseba Urkiola gure lankideare hor da. Arratsaldeon deizuela bikote. Arratsaldeon, Joseba. Giro bikaina benetan gaurkoan ipuruan daukaguna, zerua oskarbi, kolore edarra erakutsiaz, zer esan ipuruako berdeguneaz alfombra berde dotorea dirudi momentuz, eta hemen 22 protagonista, Joananek esan moduan batzuek, esperientzia handiaz jantzita, lehen postu eutsi nahian, besteak berriz gaztetasun horretaz baliatu eta sorpresa emateko prest. Badirudi gaurko honetan goxoki dotorea izango dela, ikuskizunik ez dela faltako, ikusiko dugu, horixe eskatzen diegu, partidu politia izan dadila, eta horrelakoetan esaten den bezala, onenak irabaz dezala. Zer gertatzen den Kijera baloiarekin Eibar erasoan lehenengo minutu hauetan, Juan Dominguez korpo zikutu du Kijerarentzat, azkenean atzelariak urrundu, Jonathan baloi bila, Javi Ros eta Illarramendi, jokalari garrantzitsu zelai erdi horretan Juanan, eta lehen taldearekin biak ibitakoa dira dagoeneko. Bai, Javi Rosek Lillorekin partidu batzu jokatu. Bigarrengo mailan. Eta Jarrak lehenengo mailan jokatu ditu, gauzak ondo egin ditu gainera jokatu duenean, tipo lasaia da, alde hortatik ez da urduri pirintzen, berak badaki futbolean badakiela eta hemen jokatu, lehenengo mailan jokatu berari igual zaio, eta nik uste dut neurri berdina ematen duela hori, asko esan nahi du jokalari bategatik, askotan urduri pintzen dira jokalariak, eta kasu honetan hau ez da olakoa, gaina baloia eskatzen duena, bera beti eskaintzen da, eta alde hortatik gauzak ondo egiten ditu, eta aukera etorri zaio, nik uste aukera aprobetxatu duela, naiz eta hemen jokatzen egon gaur, berak erakutsi ditu doia bai dituela hor goian egoteko. Halaxe da, Kijerak aterako du alboko sakea, mugimenduak goian, hor da Altuna,
azkenean errastik sartu du hanka, baloia kanpora bota du berrez ere alboko sake Eibarren alde. Atera du Kijerak, Lago Junior. Lago Juniorren kontrolarean sartu da ondo. Azkenean atzelariak kendu dio baloia, Iarrak urrundu. Balin iritsi da. Alainen baloi luzea. Ez zuen aukerarik hor Kolinasek eta zuzenean Xabi Iruretari atezainari iritsi zaio. Gaur Balinekin batera neguko fitxaketa Espinari gara ikusten. Zigortuta dago Txema Inibarro, horregatik ez da deialdian sartu. Espin da Urtzelairi fitxak kenduta fitxatu zuten atzelaria, erdiko atzelaria. Ea zer eskintzen digun, Espinek. Altera du. Esperientzia handiko jokalaria da. Baloi geldian ere amina egiten duen horietakoa, ondo dijoala goitik, golak egin ditu Jaenen, eta Eibarri emango dio puntu bat, ez? Horra arazoa balima zuen, nik uste dut honek betetzen duela, eta gero Ondo Kolina, erdiratzen hasi da, azkenean bere gorputzean jodu baloi horrek ateko sake izango da beraz, Eibarren alde. Eta Arrosa Nahiak aurrez aurre bi naparrak, Joanan. Bai. Biak anibitakoak Donostian, Realean. Bai, honek Inigo Zarrena da. Zarrena da, Eibarren jokatzen nahi dana, futbolare ibilbide horretan beste bide bat zein zuen, ez? Berak Sansen egon eta aukerarik ez zuenen izan, alde intzuen beste futbol batera, ez? Bigarrengo B mailan egon da leku askotan, da azkenean Jaenen egon zen. Jaenen, zeion bate ondo atera jokatzen da egon zen, min hartutare bai, eta gero honea atorri aurten. Eta azkeneko, ze izango taldere izango denik hau, ez? Baina bai, azkeneko bosuak ematen eta beste abersasten. Aukera Altunarentzat ezkerrez jaurtik eta kanpora kokatzera joan da Ibarrakoa teko sakea. Tekusiko du bien artean nolako mutzen dira, ez? Gaina normalean gainera alkarren ondoan nengo dira. Gertu. Bi taldeak sistema pixka bat Eibarren betik oizkoa atatzen du. Oizkoa ateratzen du, ez? Bi euskarrirekin atzeko lerroa laukoa eta bi euskarrirekin, bi euskarrietan albistegi eta Inigo Arroz dira. Eta Reala egiten duna moldatu edo pixka bat, ez? Hoien aurrean, Inigo Arrozen aurrean bere anaia ipini eta Ilarrak hartu albistegina, ez? Nik usten dut hori, gogoratzen dut mazera, ez dubietako partiduan, batematek esan zigun, ez? Albistegi Ilarraren gainean egongo zela, eta gainean, ez zuela jokatuko, eta nik uste dut, antzekoa indula, ez? Eta zer gertatzen da epaiarekin, epaia David García Asturiarra da. Poligrafoa. Eibarren aulkira joan da, Joseba. Eibarren aulkian dauzka, bai, kontuak eta hor dabil. Jokoa eten da. Eibarko Poligrafoa, bai. Poligrafoa eta pegatina eta... Tintari gabe, dengoan entzun genuen Ingalaterrako berriro ere txapelketaren batean. Eroiza jo, bai, Joseba, jarraitu. Ingalaterrako txapelketaren batean epaileari kartulinak aztu zitzaizkiola eta nolabait irudimenezko kartulinak erakutsi zituela minutu batzuetan, gaurkoan antzekoa, momentuz gainera berdegunean da galdutakoa. Hala da. Talen Rosa Nahiekin bukatzeko, orain Inigo Arroz Eibarren, baina Javi Arroz ere hemen ibitakoa da, iaz. Aukera, baloi sakona, azkenean Xabik urrundu du, bate esan dugu, paperak galtzen hasi dela epaia, eta gueneko. Baloia Toñorentzat. Papelak ez ditu gatu nik usten dut pegatina galdu duela. Pegatina beraientzako oso garrantzitsua da. Espainiko Federakuntzako pegatina hori, ez? Arbitroen pegatina hori oso garrantzitsua da. Eta horre erdibidean da begira da bota dio gainen lurrean. Bai, ikusi du konturatu da. Eta identifikatua daukaia da. Bai. Zeharka behiratzen du noizean baino oraindik. Ea batek hartu duen berea dala esanez. Jokuak aurrera. Eibar baloiarekin zelai erdian ikutu nahian. Lanza. Buru altxatu du, baloia ezkerrera eramanez. Juan Domínguez, Kijera katzera egin beharko du, Balin, Espin,